Muskulatura tolestailearen indartze esentrikoa. Eserita jarriko gara. Ukondoa tolestuta, besaurrea mahai baten gainean bermatuta. Eskumuturra ertzean eta ahurra gora begira, mahaitik kanpo. Pisu edo botile batur hartuta, eskumuturra tolestuta dugula, estentsio mugimendua 5 segundoz geldiaraziko dugu. Hasierako posiziora itzultzeko kontrako eskua erabilita egingo dugu. Eskuaren jaitsiera mugimendua geldiaraztean lortuko dugu esentrikoa. Eta, beraz, pisua goratzea beti izango da pasiboa, beste eskuak egina. Hamar errepikapeneko 3 serie egingo ditugu egunean behin.